Kaixo Tulankideko entzule guztioi, gaurko elkarrizketan ikastolen etorkizunari begira jarriko gara. Ikastolen elkartearen 7. batzarra egin zen ekainaren 22 Iruinean, Euskal Herriko 114 ikastolatako ordezkariak batu ziren, ikastolen iparra zehazteko eta guztien artean etorkizuneko ikastolaren ildo nagusiak zehazteko. Arizmendi ikastolak parte hartze garrantzitsua izan du batzarrean, prestaketa prozesuan zein erabaki nagusietan, eta gaurkoan gurera gonbidatu dugu, Arizmendi ikastolako errektore kontseiluko lehendakari ordea, Leire Arana. Bai, kaixo. Ze moduz? Ondo? Ikasturtea bukatuta ja, ez dakit. Bueno, bukatzear. Bukatzear. Bai, ondion aste pare bat geratze jako. Bai. Bueno, bukatzear baino ja urrengo urte begira jartzen gara uztailean da, bai. Mentzet ikasle gabe, ez bai, momentos. Bai, beste historia bada, bai. Eta udarako ze plan? Hemen inguruan egongo gara lasaitasuna. Pasi hau, irakurri, umiekin ibili, baina hau, ezer gutxi gehiago. Baina lasai, erloju barik egoteko gogoz nau, etorriko da. Hori baino lehen baina, lan batzu bukatu behar, Bai. eta lan horretako bat, ez dakit batzarran inguruan ona etorri eta azalpenak emutia, ez da? Bai. Ikastolen 7. batzarra izan zen ekainean Iruinean. Ota bisan, bai. Hori da, zer da ikastolen batzarra? Bueno, ikastoren batzarra hitzak ematen daudela mai baten bueltan, baina hemen mai askon bueltan eraikitako prozesua da. Izatez da prozesu bat zenbat urtian behin inbiko litzakena ikastolen elkartean eta itxendana, azken hau itxeko urte asko itxen behar izen do, azkena 2009 izen zan, eta pandemia gara izan zagoen asmoa beste bat itxeko, baina bueno, badakigu orduan hainbat gauza moztuta geratu ziela, eta honekin dut zau 2008an. Orduan, ikastolen zarea edo ikastolen mugimendua moduko erakunde mordo honek, 114 ikastola horreik, badauzkagu zenbait gauza partekatzen ditugunea komunean, eta horren inguruan ipar berrixak edo dauzkagunak berdefinitzeko prozesu autoeratzaile eta demokratikoa da ikastolen batzarra. Bai. Eta gero horren azkenengo representazioa edo izaten da ekainak 12an, danok elkartzen garena eta zenbait gauza bozkatzen diena eta hainbat dokumentu onartzen diena. Ordan batzarra bera, ekainak 22koa da, baina aurretik lana handia dau, Euskal Herrian sakabanatuta zen ikastola guztietan. Pentsatzen dut Arizmendin be, ez aurrelanketa handia egingo zala honen inguruan, zer da, nola izan da lanketa hori? Gaixa hau etorri jakun otxalian plantea osozkoen, ikastolen elkartetik bilera batzutan, zonaldetakako bilera batzuk indagero plantea osozkoen, hau tokatzen zala, por fin, hau itxia. Eta orduan, bertatik, ikastolen elkartetik, etorri ziren 3 dokumentu. Nondik gatoz dokumentua, non gaude eta noragoaz dokumentuak. Eta orduan, dokumentu horrein analizian egin ditugu 4 hilabete. Claro, olako dokumentuen analizia egiten danean, eta nahiko xeetua indou, ikastolako komunidadeko kide diferentiek, segure ikastolan, badau gurasoen komunidadia, nola dan kooperatiba integrala, badau gurasoen komunidadia, langileena, lankide hoiena, eta orduan, konbokau ditugu hainbat bilera, dokumentuak nahiko xeetuta aztertzeko, eta, hortik jaso die, olako nondi gatoz, pentsaizue, nondi gatoz, non gaude eta noragoazen analizia egiten dozunean, sartzen zara oso modu analitiko eta kritikoan, ez? Ze pasau da azkenen urtietan, zela gauz, zela gonbiko geuken, zela gureko gauke izetia, eta ordan, analizi sakon hori itzen dozunean, pixkate ikutzen dituzu zure erruak, eta pixka zure identidadia ikutzen dozu, eta zentzu horretan, izen da oso prozesu aberatza. Izen da luzia eta gogorra, benetan izen da xeetua, baina izen da oso aberatza. Jaso ditugu ikastola barruko eragile diferentien hainbat ekarpen, eta gero ekarpen horreik landu ditugu emendakin gisa idazteko, eta emendakin horrek bidali ditugu ikastolen elkartera. Eta hola elkartu die, gure 91 ekarpenetatik 50 emendakin guriak, eta ikastola guztietatik 1000. Orduan ikusi da gogu euela. Ikusi da jentiak zerixo hartu dauela, gogu euela rekorrido hori itxeko, rekorrido horretan rozatzen dituzu gauza asko, eta ikusten dituzu ahulguniak, indarguniak, desiuak,
Eta rekorrido horretatik urten da argazki bat erakusten dozkuna ikastolak bizirik gauzela, ez? Eta nahi douela, dauzkagula asmuak, dauzkagula kriterioak eta dauzkagula desioak, aurrera gure etorkizuna definitzeko. Eta gurien behola izen da, engen itxuen hainbat bilera, 100 bat eragilek parte hartu gauen, bertan, gurasuak, irakasleak, lankideoiak, gero ikastolako talde tekniko hauetan bebai izan irakurketak tekniko haua atal batzuna, ikastolan badaukou basara deitzen dan talde bat, pixkat ikastolaren izaren de identitatearen inguran lan haitzen duenak, eta horrek ingauen gero horren analizi dana, ekarpen horreik, emendakin gisa idatzi eta abar, eta esan gotzut, asko ikesi dugu. Eta batez be, guk barruan dauzkagun hainbat helburu be ikusi ditugu askoz be klaru hau, eta izen da biluste lan bat, baina etorkizuna begira iraikitzeko apolitza izen da. Lagunduko zotzuen ez eraberian arizmendiren, ez? Etorkizunako gako batzuk. Claro, Claro, hori da. Eta esaten gauen gure hurrengo plan estrategikoa itxen dugunean, hau be oso kontuan hartu biko, bai. Batzarrak etorkizuneko ikastola irudikatu dau, zeintzuk dira gaur egun ikastolen elkartea dauzkan erronkak? Asko, gutxiez, asko, erronkak beti dira asko. A ber, esan dugu ez, 15 urte eta gero itxen duela, egin duela batzarra, eta 15 urtetan gauzak asko evoluzio daue gizarte honetan. Eta esan dutzuten analizi kritiko horretan, ikusi ditugu aspektu batzuk, norabide aldaketa eskatze zauienak, beste batzuk berri izaztia, beste batzuk berdefinitzia, eta hortik doiaz, ez? Eta hola, azpimarragarrixenak, pentseta jatenak, ze etorten dan batzar horretatik edo ze sortzen dan etorkizunera begira, bat da, gu ditzu dutzaguna pertsona eredua eta hezkuntza marko orokorraren irudisa. Lehengo aldiz, daukou, ez dugu astu bier ikastolak hiru administrazio diferentetan funtzionatzen gabitzela, eta administrazio diferentetan funtzionatzen gabitzen ian batzutan ez da erresa bide berdintxua itxia. Ordan, topau dugu dokumentu bateratzen gaitxuena 114 ikastolak, dala hezkuntza marko orokorra, eta dala pertsona eredua, esaten dagoena definitu dugu ze ekarpenin nahi dotzauen gure ikasleen bitartez gizarte honei. Irudikatzen dugu, argi dago etorkizuna ez dakigula, nondi joango dan, klimatikoki ez dakigu zelako izango dan, ekonomikoki ez dakigu zelako izango dan, baina datorren nahi aurre itxeko pertsonak eukibiko itxu zenbait ezaugarri eta zenbait arma, ez? Izenbiko gara resolutiboak, sormena eukibiko, erabikatzaileak, eukibiko barnezen dotasuna, hainbat ezaugarri daz euskalduna izatia begiratzen dugu ikastolan, euskeratik bizitzia. Eta orduan, horrek ditzotzau pertsona eredua. Eta oin klaro dauko ikastolen elkarteko 114 ikastolek gure lan nagusisa, dala, gure geletaragoia zenian, impactatzea gure ikasliengan. Ezaugarri horreik lantzen eta biltzen joan daitzezen. Eta hezkuntza marko orokorrak markatzen dituen hildo baren bitartez. Ordan, bi irudi horiek indartuta urten die zazpigarren batzarrian. Eta gainera, arizmendi ikastola konkretuki oso eroso dau, bi horietan, gu ja hildo horretatik funtzionatzen hasita gendelako. Hori da bat, ez? Beste aspektu bat oso importantia, torrei lotutakoa da materialgintza, zela ulertu da euskal ikastolen elkartian. Onartu bijaku ikastolen elkartiako kidioi, Euskal Herrira begira sortzen dena materiala, bertan sortzen dela. Gizarteko material batek eukitzen badau, historiako bere edukietan, ertaruan deskribapen orokorra eta gero zehazten badau Euskal Herriko ertarua zela izen zan, eta hola garai guztietan, edo euskerako materialetan soziolinguistika eta hizkuntza minorizatuen inguruko lanketak eta egiten badie, material hori Euskal ikastolen elkartean sortutakoa dala, normalean. Horren inguruko analizi bat inzauen berriak, urte pare badala, eta hori hola da. Ikastolen elkartetik dator Euskal Herriko ikuspegi hori, ez? Da gero zabaltzen da hori, merkatura nahi dauenak erabiltzeko eta nahi dauen ikastetxeak edo zenturak erabiltzeko. Baina materialgintzan kontuan hartu biou 114 ikastola garela, oso realidade diferentetan gauzela, eta materialgintzak ikastolen elkartean oinarte indanarekiko malgutze bat bie dauela, eta anizko izte bat eta diversifikazio bat bie dauela. Eta baitxabe bie dauela ikastoletan propio sortzen ari garen hainbat material baitabe horren kaleratzia. Hau da, ikastolen elkartea ez da entidade bat, ikastolen elkartea danok gara.
Eta orduan materialgintzan be hori nota hoin bida. Eta hor aldaketa batzuk etorreko die. Digitalizazioa da beste bat. Digitalizazioan, ez doa inbeste urte, digitalizazioan askunde esponentzial hori eukidauena, baina ikusi dau, ikusi ditxau baje batzuk. 20 urtetan kokatuko, emandala azkenengo askundean erraldoi hori, eta ikusi dotzau arazo batzuk, ikusi ditugu ondorixo batzuk, eta oindagaraixa pixkat neurtzeko digitalizazioa zela, noiz, zertarako ez, noiz ez, eta horbe erabaki batzuk hartu die hitz eginda intensidadia jeiztiaz, eta marko teknopedagogikoetatik funtzionatziaz. Impulsoka edo baino, adibidez hor pandemiak eukidau berera gina, ze pandemia gara izan, dano jo ginoan digitalizazioa modu bakarra salako funtzionatzeko modu hartan, eta hortipe etorri diaje batzuk. Claro, hori da ikastolen elkartiak inbiko dauen bide bat, digitalizazioan reajustatzekoa, eta gero etxietan geratzen da beste bide bat, Ze etxietan be hor lan handixa dau, pedagogia lan handixa dauko biteko danok batera, ikusteko zelan nahi dauen, izaki digitalak, edo digitalki zelakoak izatean nahi dauen gure umiak, ez? Hori da beste aspektu bat. Beste bi palo importante die, gure hizkuntza da bat, eta gure kultura, eta ez dau zuzenean lotuta, baina tamaina baten bai inklusio kontuak, ez? Hor be momentu historiko importante baten gauz. Ontxe marrastuko, baina ez hezkuntzan bakarrik, gizarte mailan ontxe gabiz marrasten zelako gizarti eukiko guen etorkizunean. Hitz egiten duenean inklusioa, segregazioaz hitz eginda hezkuntza zentruetan, baina hemen kalietan dauko segregazioa, auzuetan, lan motatan. Orduan, hor badaz, entidade batzuk hezkuntzatik goragokoak erabakibiko dabienak zelakoan nahi dauen izatea gure etorkizuneko gizartia, horrekin, inklusioakin eta segregazioakin, eta gero baita be, esate dut lotuta dau, ez guztiz, baina apur bat bai gure hizkuntzaren eta gure kulturaren etorkizunaz. Orduan, nik bere uste dut, hor da zela beste agente batzuk gure gaineti dazenak, erabaki batzuk hartu beharko dituztenak. Baina guk be, ikastoletatik be, hezkuntza eragile importante bada gai horreitzan, jarribiko gara zerixo hortan lanian. Aurten ikastolako 20. urteurrena dela eta inditzugu hitzaldi pare bat, eta euskeraren inguruan inginoan hitzaldixan islarixa batek esate zauen gauzen momentuan eta ikerketa soziolinguistikoek erakusten dituzten datuetan, eta ez bakarri datuetan, kalietan ikusten dauen panoraman, momentu historiko baten gauzela. 60ko hamarkadan inzan salto kualitatibo eta kuantitatibo hori berriro be asmatu inbiko gela. Eta hortan ikastolak eragile importante bat gara eta nahi dugu izatia. Eta gainera, bai bata, bai bestia ezingo ditugu konfrontaziotik egin. Hori inbiko da, mai baten bueltan jarritxa, eta esan dutzuten helburu nagusi horrein izenian, ez? Nolako gizartea nahi dugu. Eta hortarako guazen benetan kartak mai gainen jartzera, eta nondi joko guen ikustera. Eta hori ikastolak beti egongo gara. Orduan, horrek die erronkakola titularretan, Gero, esaten dut txostenetan horreuen paragrafo asko, da xetasun txiki asko. Baina titularrak horti doi ez pixkat. Testiala gutxi titularrak esateko. Ez. Ikastolen elkarte indartsu bat edo, ez? Komunidade indartsu bat sortzea duzuela helburu, ez? Aipatu zame bai? Ez dakit nola indartu. Bueno, hor lehengo tokatze jaku ikastoloi itxia, ze hemen bizi gara, gure olatuetan murgilduta da gure egunerokotasutan da batzutan ahaztu itxe jako ze txikitsuak garen. Ta konkretuki, planeta mailan txikitsua gara, baina euskaldunak ondiokan areta txikitsuak. Eta orduan, tokatze jaku momentu baten frenatzia eta ikastoletan hasteko horin biko. Zer gara nondik gatoz da zetarako gauz. Hora, gure ikastolen barruan lehengo dau oroitzapen lan bat inbiarra eta resituatzen lan bat. Ze hori batzutan biztatik galdu moduan itzen dugu. Ez gauzte ez du inguru normalizatu baten. Ikastolak sortu ziren oindala ekiz denbora behar batzu erantzuteko, da behar horrek hor hemen jarraitzen daue danek banan. Eta gainera ikusten da zenbait behar larritzen doia zela gainera. Orduan, horrei erantzuteko lehengo gure lekua berriro be hartu inbiko fuerte. Eta gure ikastolan hori oso klaru dauko dala lan importante badauko gu geukitzeko eta gure umiekin itzeko. Eta herrixetan be, gu herritxik sortutako erakundia gara,
Eta normalizazio itxura horretan berriro begoratu biko segatik sortu gitzen eta konturatu biko gara behar horrek hor jarraitzen dabilela. Naiz da batzuk hori hola ez dela adierazi nahi. Eta ordan hor dauku lan haitzeko, barrua indartzeko behar ondisa dauko. Arizmendira bueltatuz, ja kurtsoa bukatu dozuela, esan dozu ez? Urrengo kurtsorako basabiztela lanian, zen oin Arizmendin ze erronka edo ze helburu dituzue? Arizmendin doia urte batzuk esaten dugu eraldaketa metodologiko eta eraldaketa bizino eraldaketa potente baten gauz. Eta hor urratzak ematen jarraitzen dugu. Gaur egun, lehen esan dutzuten pertsona eredu hori, hezkuntza marko orokor hori, guia urte batzuk badoi hau ikuspegi horretatik lanian. Eta benetan ari gara, saiakera importante bat ikusteko iten duen dana, izan dadila pertsona ezaugarri hori garatzeko testu inguruak izan daitezela, ez? Ordan bide hori luzia izeten da, ze danok dakarrau, guk geuk ikasi ginoan garaiko deribak eta inertziak, eta inertzia horrek irakaslio gerok, inertzia horrek eraraztia ez da erresa, eta ordan goiaz etapa implementatzen, ikuspegi hori, material horrek, funtzionatzeko modu horrek, geletan funtzionatzeko modu horrek, humiltasunez, ze saiatu agara tope, ameslarixa gara tope. Gero realitatea batzutan oso gordina izaten dabe bai, eta gure exituak eta gure frakasua pe badauzkau, baina bide horri argi dauko hortik dala. Eta hori, zatu dutzut, etapa implementatzen gabitzen prozesu horren urrengo urratzetan gabitz. Gaur bertan, egon gara, horren inguruko DBH laun, zer, zela, nondik, hortan, bai. Pixkanaka etapa guztietan, ez? Bai. Barneratzen. Urrengo ikasturtea pentsatzen dut matematika ikasten erakusten jarraituko duzula, ez da? Bitu bitxixa da, zeni enaz matematikaria, ni fizikaria izatez. Baina, eta fizika adoratzen dut asko gustatzen jate, baina egisa da, bizitzak eraman nahuela matematikan didaktikan ikertzen eta jasten, eta, matematikara titulazioagatik eta gero afizioagatik bai, asko matematikan bolkadot, bai. Nere jardune. Zer dauka matematikak mesten gantzatzeko? Jo, beharra da. Matematikak itzen dau milagro txiki bat. Pasatzen dana, oso zaila da, ikasliak euren itxaso aldizetan sartuta da zenian oso zaila da hori ikusi dezaten, baina matematikakin sortu du gizakixok tresna bat, simboloz eratutako tresna bat, mundua deskribatzeko balixo dozkuna. Eta mundua deskribatzeko hortan gu geuk, munduak berak dauzkan arau fizikoetatik eta izateko moduagatik matematikakin garatu ditu arau batzuk, joku arau batzuk, itzen da biena ederra. Desafio matematikoak, buru haustiak, loturak ikustia matematikan, beste zientziekin asko gustatzen jat. Zaila da ikasliek hori ikusi da ixiela. Entzuten badago esango dago, handake. Bai. Bueno, eta irakastiaz gain, ez dakitxe jarduten dozu hor sare sozialetan bai, ez? Zure erronkatxoak botatzen, eta... Dauket blog bat, geldi. Egonaz urte batzutan ikastolen elkartean sorkuntza lanak itzen, eta pixkat ez gain jartzeko, ero bata bestiakin ez interferentziko asko, blog bat dauket, baina dauket geldi azkenengo 3 urteetan. Baina bai, Twitterren eta Facebooken eta ibiltzenaz, batez be Twitterren ibiltzenaz. Twitterren bada un mundu interesante bat, zientziaren da matematikaren inguruan. Beste zarraparra asko bai, Baina badau, bai, ekarpen jende asko dau, oso modu eskuzabalian partekatzen dituna bere ideiak, materialak, eta nik horrek pixkate euskeratzen, edo euskerara ekartzen, edo ibiltzenaz, bai. Ixa edo Twitter rondion maitxe dozu? Zentzu horretan bai. Baina, egixe da, ez dakiz egatidan. Baina batzutan, 20 gauza pasau eta 2 izaten dien matematikakoak. Eta beste 18, euskeraz ibiltzen bazara euskeraz izaten da sikiera, baina bai, zarraparratxoa badau. Fiskan nazgarri xau dago. Bai, eta mainan hartzekoa da, bai. Musika zaliaza? Bai. Aurrekoan eskatu gontzan aurreko elkarrizketatuai kantu bat, elkarrizketa bukatzeko, zein aukeratuko zeinukezuk? Olako galderak itzen duztienean betingo nauke 10 zerrenda bat. Ni zerrenda zale amorratuan. 10 pelikula gixen guzti jatenak, 10 musika. Eta etorri esan neik Silvio, edo esan neik ez daki musika klasiko, ez daki zer, baina ordorikan zaindu maite duzun hori, aukeratuko nauke. Konturatzenaz, ez da igual geixen
entzuten dutena, baina bai da igual nerekin geixen doien ikuspegisa, ez? Maitasunetik eta zaintzaren figuratik asko eraikileik, eta nik uste dut ni horrek maite duten horrek asko motibatzen nagoela eta asko impulsatzen nagoela, osea que opa Ruper. Horrekin geratuko garugan. Bai. Eskerrik asko Leire. Zuei.